bezala, gaur egun teknologiak gero eta arinago evoluzionatzen doaz, eta zibersegurtasuna adibidez are eta gehiago. Kontekstu hortan, BRT-ak enpresa eta administrazioai laguntzen die innovazio eta produktu prozesu berrien garapenean. Ikerlanen papela gai hortan antzekoa da, enpresei laguntzea produktu eta garapen berriak egitea. Adibidez, elektronika edo sistema produktu digital eta konektatuetan, zibersegurtasuna edo beste teknologiak behar dituzten produktuak garatuz eta laguntzen enpresei garapen horiek egiten. Kabana ekitaldi ikusgarria da ikerlanentzako, zerbait txikia bezala sortu zen, baina BCSC eta Zibaskeren laguntzarekin zerbait ikusgarria sortu dugu, desberdina beste ekitaldiekin konparatuta. Gure helburua oferta eta demanda arteko lotura egitea da, eta enpresa guztiak, bai zibersegurtasunekoa edo bai beste sektore industrial eta energiakoak biltzea da denen artean kolaborazioak sendotzeko eta ekosistema fortalezitzeko.